etorri Miluzera, Jaspi. Lo ondo egin duzu, Bart? Oso ondo esaten zunei, oso ondo nire ja lo traketxaren barruan. Bai. Ez dago besterik hor, ezta? Bai, bero gutxi bat gauetan. Bueno, nik txarto, Ametsa gaiztoak. Ametsa, jotatuko dizut, Platora iritsi. Bai. Eta lehiakidea faltazu. Eta ni batera eta bestera, eta joan naiz gonbidatuen gelara, tortolika begiratu dut, kamerinoak, inonezu. Eta horrela amets gaizto horren barruan, pasaitut 3 bat ordu. Ta azkenean, bakizu nontzuen lehiakideak? Non? Nonengo ira bat. Hemen! Dato zela, pasa barura! Gregorio Xanti, Mikel Amaia, Ganis eta Iker. Betiko lekuan, alegia. Gabon denoi, Ondo? Gregorio eta Xanti. Erantzun zuzen bakarrera aurrekoan, ia zakua etxera eraman da. Zakua irabazi eta bidaia gerrezia, ara. Ondo, Haze saioak egiten ari. Agian ez da izango kontsolamentu bat zuentzat, baina zuek ikusti plazer bata. Zuek lehian ikusti plazer bata. Gero norbere egonda bertan, zakuaren aurrien, beste kontu bat. 2.025 euro irabaziak, eta, bueno, argi dago, Hernandezarren kasta, ez dela makala. Gregorio eta Xanti. Ez dira bakarrak. 2 arreba ere pasazituzten, hemen Miluzetik. Nola dira? Juani da Mila. Juani eta Mila, Miluzen egonak, eurak. Familia dana. Orantxe jakin dunik. Ondo? Bueno, ez, 5. anai bat bada. Bai. Arreba bat, bai. Arreba bat, barkatu. Ados, eta ura ez da... Ez. Beste arrebek, zer moduzko lan egin zuten hemen? Ba, gutxi, Saio bakarregoan? Bai, saio bakarra. Juanik eta Mila egin zuten bat, eta martxa. Denetzako ere ez dago, izu, banaketa egiten hasita, etxean ikusten hariko dira. Bai. Juani, Mila eta... Bego. Ba, besarka da denoi. Eta haze anaia dituzuen, txala hori, Sorte honikote! Galdetu Mikel eta Amaiari. Sekulako programak egite dituztela eta sokatiren ezin. Mikel Amaia gertatzen da. Bai, gertatzen da. Txiki bat azken momentuen eta ezin finalea iritsi. Ea gaur. Dinot, hemen ez talako meritu faltarik ez dagoelako, inondik inora. Hauek nahi lukete Juani eta Mila, da leude. Sokatira miska bat egin. Bueno, Mikel, gogoratuko dugu, Zarauztarra eta lankideak zarete. Bai. Eta bat txikitsua bekaz da besti esartxua bek, baina hor, umetartien edertu zauzie. Bai. Oso ondo. Bueno, esaten da, eskolan zuen Miluzen ibilbideri buruz, dana posik. Bai. Ondo, kandelak eta piztu zizkiguen, bai, eragina izaten nahi dira, eta ondo guztu. Sokatirarako beste kandelaren bat? Bai, handi bat eskatu dugu. Igual soka erreko duenen bat, edo horrekoren bat. Handietako bat, baina ere, Mikel Amaia betiko moduen gozatu eta guk zuekaz bai. Hau pasoek, ongietorri. Eta gurean, estreinagoz, Ganis eta Iker, Gabon, ongietorri. Gabon. Antza, nik ez dut Gabona pasa, Bart, ametxe gaizuak eta. Zuek ere lo egin da ez? Nahikoa. Nahikoa? Erraten aldugu, gaur partida, bueno, ona botatzeko lo nahikoa indugula, bai. Bai. Zemat ordu? Zemat ordu? 8 bat, hola. Ni esan diate gutxixea hori gaur Miluzera etorri behar eta atzo zeta. Bueno, igual, tensioak baretzeko... Bai, zerbait izan zen atzo gauekun, baina bueno. Zu esango segulako parranda egin da datozenik, baina ibilita bai. Bueno, nondik, bikote? Esakatik. Esakarrak. Leku ederra. Ganis. Kurrikuluma, azkar. Bueno, magisteritza ikasketakina, oantxe bertan arantzako ezitzaile. Arantzako aterpian ezitzaile esan diate, txoritxo bateko ondo zaintzeko Ganis. Jendea ezitzeko behar handia da. Ezikabe askoan, Bueno, etortzen diren, ez? Baiari, Ados. eziketa pixko bat emateko. Txangoak egin. Denetik pixko bat. Ados. Ikazu? Ni lesakarra eta Iruñan bizi naiz mekaniko lanetan ibiltzen, ez? Han automarka ezagun batek badu... Ez dugu markarik aipatuko? Ez. Ados. Bizitate inori. Ez dute hain beste ordaintzen, Ez dute merezi. Miluzera, ze asmorekin gatoz. Ganis? Bueno, duik gabe, ongi pasatzeko, mino, gero atzin dago zako hori, A ber, lortzen dugu pixko bat. Eramako genuke ez da? Bai. Eta bitartean lehiakideak eta publikoa ere ezitzailea zaren aldetik. Bai, a ber, lortzen dugu pixko bat. Animo bikote, Ongetorri, guztioi. Eskerri asko. Zakuan, gaur, ondo entzun zuek, etxien Euskal Herri osoari deia. Miluzeko zakuan gar, 106.000 eta 75 euro.
Zakua banatu nahi dugu, horixe ba. Publikoa ona da. Horixe ba, horixetik, Tolosa. Opa. Horixe institutua. Ba, aurkezpen guztiak eginda lanean hasiko gara. Arrastoz arrasto. Guk prest, gure arrastoak iazuek asmatzen dituzuen Gregorio Santi zebek erantzuten hasi, lehenengo taulan, lehenengoak dio, estatistikan ikasi nuen. Moda. Lehenbizikoan, puntu. Kau, ze hau bada balio bat edo, nola da? Moda da, bueno, eskaspalin ikasi nuen, baina esango nuke dala gehien azaltzen dan balioa, ezta? Guau! Egun puntu. Gure arteko sekretotxuek, igual, estatistikan ikasi nuen danik, Antxoni beti, igual galderik zer da, hau, zer da. Moda. Ba, moda, osondo. Mikel Amaia. Bezain ez da egin? Bai, venga. Bada. Bigarren taula, estrainatzeko, arrasto hause, asko bidaiatu dute munduan zehar. Txoriak. Bai? Futbolistak. Adibidez. Inorratik nahiak ez. Inorratik nahiak ez. Baleak. Mikel Amaia, pista handi bat, musika taldea da. Beste ere pentsatu musika talde bat? Rolling Stone. Rolling Stones. ACDC. Oskorri. De Paz ibiltaria. Haien karnetean post-punk jartzen du. Estilo hori jorratzen dute alegia. Mikel Amaia? Pink Floyd. Talde bat? Red Hot Chili Peppers. Haize hona Red Hot. Boa. Depeche Mode. Ia, hau gerturatzeko balio badu. Izena mungiako auzo batetik dator. Belako. Hori. Ondo! Iruroi da puntu. Denak atzerrira begira jarrita. Metxe, Gane Xiker, ia puntutxo bat lortze ditugun, hirugarren taulan, lehenengo arrastoa. Gauzak argi dituela esan daiteke. Irakasleak. Kandela. Linterna. Begira, ja, jendea, Nahiko altua da. Ez abiltzate Fokua. txarto, Fokua. Itxasargia. Gregorio tamaina hartu jo proba honi. 80 puntu, elauntzara. Hace asera, Bai, aber hola bukatzen duen. No, horretarako, segidan. Imintzio batzuk hartu lekua. Baina. Mikel eta Maia bestaldean. Horrela bukatzeko, horrela segi. Demora. Batzuta ikusi aurrena, Hori da? Eta hasi. Jan. Bokailoa. Ketchup. Mayonesa. Sain, Bai. ketchupa. Ikusi. Txinatarra. Txinatarra. Esgrima samuraia. samuraia. Gidaria. Volantean. Gidaria. Autogarbitzailea eta gidaria. gidaria. Buah. Joe! Iluz eta gero zer juten zarie, txakolintxu batzuk hartzen, ja lagun eginda. Alkarreri, keinu batekin jabadakigu. Gustatzen zait, rolen banaketa segituan Gregoriok, garbitu ez, nik idatu, Garbitu ez dala xanti. Nire kotxeaz behitatu. Danak bikain, iruroina, haupa. Mikel eta Maia, kandela guztiak pizturi daude eta, hartu lekua, lesakarrak beste aldean, ia parranda markagailuan eren hori den. Denbora. Bai, banaketa eginda da. Hasi. Osondo. Ekilibrio... Bertigoa. Bertigoa, ondo. Osondo. Pantalla, ez... Makillatzea, bai... Zer da? Makillajea. Baina, Zer da? Putxa... Hori. Caja, makillaje. Poltsoa... ba, nola esaten zaio horri? Bai, bakizue. Ez... Zer gehiago goten da Maia hor? Adibidez, hori da. Hori guztia, non? Krema... Garbitzeko kita o... Baina, non? izena, Joder. Makilla... errazagoa hori baino?
Hirugarrena. Hirugarrena. Izkutaketan jolasten. Bai. Ados, eta? Venga, bat falta. Make-up... Ez, errazagoa da. A ver. Botikina ez. Zure erabili duzu, Beste bat? Botekina ez? Poltxo ez... Ez? Neceserra. Neceserra. Bai, errezau. Udalekutan, zeutu pasada. Gaina horrekin bete hori, ez eserra haratu. Ganizia momentu batean, make-up kit bag... Neceserra. Bueno, ez zaigu berbi etorri, baina erto, berroina puntu, hau pasue. Pentsa, arantzako aterpean zenbat ibiliko diren. Neceserra, aurrera tatzera. Haunitz. Manisik, errartu lekua, mesedez, nintzio gilezuek. Belauntzarrak, saio hasiera bikaina eginda, beste ere lagundu. Ba, demora. Jan? Txinoa, arroza. Venga. Janari txinatarra zeharra, Ez. soja. Arroza, bau. Arroza iru, Alkurrikin? Ez. esnearekin. Ondo. Arroz esnea. Arroz esnea. Hori. Pianoa, Musikaria, piano zogotzaia. organoa, Organoa, ondo. Beira egiten, ez. Ez, a ber. aizea, Ez, a ber. Itxasontzi bat. Ez. Zer da, hoi. Jaten, janari bat. tarta itzaltzen. Tarta, bai. Urtebetetzeko tarta. Ez, urtebetetze? Urtebetez, Ez, zer da hori? Zer da hori? Sorpresa. Ez da sorpresa, urtebetez zer da. Zer da? Oparia. Oparia? Urtebetez oparia. Egin, egin, ja, hombre. Urtebetze oparia egin. Bai, kandelak itzaltzen hasi, Mikelek eta Maiak ez itzali kandelak, izuta berrik dugu. Danak hau pasuek, 60. Eta, Margaret Jaski, aipamena ere egin nahi nioke, Miluze kultura ere bai baita. Arroze. Bai. Horrein ikusiko duzu, Arroz esnea belauntzako bentakoa. Ez duzu probatu zuek? Ez, ni belantzeko benta, igual, juteginan, juteginan, baina un metan. Espezialitatea benetan, hango arroz esnea. Hor dago batako txut. Arantzako aterpeku obie. Bai. Bidali, bietatik, eta hartuko dugu lan hori guk. Nik neuk jantoten arroz esne honena, arantzako aterpeku. Jendek esaten du arantzan zuri etzaizula ikusten. Osondo sartute hongo nahi lekuren baten. Mitoa da. Hanbotoko Mari, bezala, arantzako Ilaski. Bai, arroz esne Gau esatera eta ikusiko duzu horrazten. Asko irakurtzen dut. Hori ba. Gregorio Santi, mendietara begira, asko irakurtzen dut. Eroglifikuek. Eta lehenengoa, hauxe, denpora. Leku euritsua da. Ra. Bale, eta, venga. Da, erretik ere, oida azier. Norda. Ez, ja. Unas, ez. Nola izena du. Telebistako. Bai. Norda. Iban. Bai, abizena. Iban. Ugarte, ugartea. Ai. Ugartea, ba. Iban Garate. Bai. Garate. Horren beste maite dugun Iban Garate. Garate, orduen, Garate, R. Aingatarran. L, Galate, ra. Vale. Zer zaila, Jakin egin A ber, nola izena du... Eroglio. Eroglio, a ber. Gimnasioran ekin ez dato. Eroglio oso guztona Iban Garate aukeratzea betik. Bai, tipoa, Arroz esnea ere ona egin duak. Dana. Hori ere, bai. Dana. Gregorio Santi bigarrena. Zer ez duzu? Sagarre. Ez. Zer da, hoi? Arana? Bale, nora due? Arane. Nora? Aranera. Ez, Ez da arana, Ada, sagarra, tomate. Tomatea. Ez? Zer da? Nora doa. Era. Bale, era? Tomatera. Zer ez duzu? Zer da? Era mangoa. Akenduta era mango. Era mango bat zan. Mango bat. Mango zona belontzako benta. Baita ere, bai. Punturik ez? Mikel Amaia. Mango batzuk afalduta, gatoz, indartxu? Bai, ez da? Lehenengo, eroglifikoa, hauxe, denpora.
Oso altua da. Makala. Makala, bikain. Omako basoa, oma. Silabaka, horik ez dugu behar, ma eta kala bat behien makala. Bale. Tokaio aura, Mikel? Ozarra, biei makala, ura Mikel da? Bai. Mikel, ez da? Altua, Bai, eta gero... Makalez Iribarre bai. Iribarre ez da bai. Hola, esaten diote? Bai, ez da. Ez izena edo? Ez dakit. Txopo. Bai, txopo, Txopo, makala. Makatza baserrikoa. Bai, bale. Dena dela. Bale, eske Iribarre entzun da galduitzen nahi. Bale, Mikel, Amaia, bigarrena denpora. Zer erabaki zuten? Ia. Zer erabaki zuten? Bale. Bin. Kabian. Venga, hor ditugu piezak. Kabin. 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 Ete. Bale, osatu? Kabinetean. Gabinetean. Gabinetean. Zeure idolue. Kabin, Mr. Bean. Kabin eta etean. Daude, kabinetean osatzea falta, baina sartu da. Denpora barruan, ederto? Nire eta denona, Mr. Bean deno du maite, za? Tano. Referente bat. Egon puntu! Bai. Nik aukeran ete, nahiago. Aukeran ete nahiago. Kanisiker, erakutsi beharko. Zen iluze honak zarien. Venga, ba. Lehenengo hieroglifikoa denpora. Aditu batek egin zidan. Bale? Ipez... Nola esango luke horrek? Hipno osatu. Hipnosia. Hipnosia. Pili-ban alderantzez irakurriko dugu. No, esaten dio esetzari Cervantesen gaztelera hitz egiten duelako, sia. I'm gonna sing on the chandelier. Iker hipnotizatuta. Bai, galditu naiz. Osondo, bigarrena denpora. Zein da liburu horren? Generoa. Bai! G, letra goian, eta N-ari eroa. Generoa. Osondo. Eun puntu, lesakara. Eta lesakatik askoitira egingo dugu, bertako kiroldegira, zehazki. Oier Saizar, zalea da. Kiroldegira joan, gero aldagelak eta bakizu aldageletan, arau batzuk eta ezarri berrizaten direla, kartelen bidez ere, zer egin daiteke, zer ezin den egin bereziki, eta kartelak bizar kontuetaz eta gazteleraz dio, está prohibido afeitarse en este recinto. Euskaraz ordea, espazio honetan bizarra moztea bekaturik dago. Alegia ezin da eta gainera infernura joango zara. Ados nago euskerako egaz. Egia esan? Jende aurrien zer zuez bizarrak enduten. Eta aldageletan dutxan pixa egitea dena. Bueno, mesedez. Kontuz, eta esan, aizu mesedez eta, leku berera doa. Bekatuak, Erne, oier eskerrik asko. Bekatuekin kontuz, ondo, bekatuak. Horixe, abesten da... Bai, ez da bestu bihar eurek, bai? Mikel eta Maian txandazan. Edo danako atera, beno bestela... Mikel Amaia, ba. Venga, zuen txalo batzuk, lagundu. Nahi duzunean hasita. Ni luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure Opa! Bikain! Pagan izate Iker, urrengoan gu algona. Espero dut ez. Buko hori egin behar dugu. Tenzioa. Badago demora ikasteko, lasai. Gregorio esati, lehenbiziko eskua. Ile apaintzaileek esana. Munduko beste zein herrialdetan dago, Ibarra herria, Ekuadorrean, Estatu Batuetan, Mexikon edo Filipinetan. Filipinetan izango? Bai. Filipinak. Mexiko. Esaka? Estatu Batuetan. Ekuador, da, erazu zuzena ba. Abatzuk, azteko? Zentzun? Marina, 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 bihotzez maite zaitu, irrifarre ere horrekin. Nola jarratzen du abestiak, maite mindu egin naiz ni, zoratzen baina uzuzuk, bihotza alertu dut, eguzkian itzalduzu. Zoratzen baina uzuzuk. Zoratzen baina uzuzuk, nik maite zintudan, gaur maitatzen zaitut, eta ziure Marina. Ze hit? Jose Lu Brothers. Gero xanti pixkat urduri da baze, hilea paintzaileak aipatu ditugu, zun lan egiten duzu, hilea paintzailei produktuak eta saltzen. Hori da.
Ea, baze esaten duten. Nor da argaziko aktorea? Al Pacino, Michael Keaton, Robert De Niro edo Sylvester Stallone. Robert De Niro. Taxi Driver. Oso ondo. Pelikula, E, Ispiluarekin. Are you talking to me? Gregorio! Hauetako zeri deitzen diote kiwi, Zelanda berrian. Belea, sagar mota bat, tximino mota bat edo Zelanda berritarra. Zelanda berritarra. Hori ez? Bai. Zelanda berritarra. Bertako ari. Bai. Ba, hori da. Hori da. Belauntzagoak zertzaret, Zer? Belauntzarrak, ez? Ba, baina ez dago... Ez da Aztak eta behar bareak. zehainen da hori bezala ez. Ez. Belauntzarrak. Zenekin, laburukin. Non dago pikea. Wow. Erne esanti, neurtu indarragoa ez da. Bai. Eta horrela. Nola jarraitzen du abestiak? We'll always love you. we'll always love you. Bueno, bai. A ver. Zoa, beratu, beste da. Ilea apaintzaileek esana. Horendik ez? Aurrera ingo dugu ba. Zenbat neurtzen du 32 azbeteko telebista baten diagonalak? 31 zentimetro, 50, 80 bat edo 100 bat. 2,5. Por 2,5. 80 ez? Ez gehiago, 80 bat. Bale, ba hori. Ba, 80 bat. Ka! Kizkurra. Bueno, edo bai, askatuko duzu? Ez. Ilea apaintzaileek esana, azalpenak dio, euriarekin ere gertatzen da. Kizkurra presaka. Aurrera? Bai, aurrera. Nola esaten zaio zurrumurrutan gustura dabilenari, Bergaran, ipuin jakintzailea, katilukaskua, ezpanbixia edo kontasegikoa? Espanbizia, kontasegikoa. Zakit, nahi izuna. Bai, espanbizia. Katilu kaskua. Esaka, Kontasegikoa. ipuin Epa. jakintzailea da. Jarreztelat? Be batzuk ere agertu dira. Nola du izena Sonicen irudiko aurkariak? Darken, Fruby, Valker, Shadow. Shadow. Oso ondo. Ele? Ele. Ia dena ikusten da. Kizkurra presaka leundua laster berera bueltatua. Komertzialak esana. Zuzen? Bikain! Komoina! Ondo? Eta... Ze, Xanti? Ulertu ez dugun ontzat? Ze esan nahi du honek? Bagaizkindako gauze zeitzun zuguten dela. Brusina azkarrin da. Brusina, hori da, ez da? Xantiren produktu egin ez da segula. Horrekin fijazioa, fijo. Fijo. Mikel! Amaia, bigarren eskua. Zeguna izango da eutxi puntuei, eutxi komodinari aldala. Eta azteko, noren margolana da? Txagal, Klimt, Joan Miro, Goia. Gustav Klimt. Joan Miro. Martxagal. Oso ondo. A letra. Mikel eta Maia. Ze herrialdetan dago tenplu hau? Grezian, Bulgarian, Estonian, Turkian. Bulgaria. Ez da. Turkia. Estonia. Bai, Grezia aztegu esango ez. Petatuta dago herrialdea. Ondo errebotean, N letra. Entzun, Mikel Amaia. Betxo barkatu! Bueno. Venga, bai. Bai. Venga, ze entzun du. Popeye. Popeye Marinela. Olivia! Bide batez, bakizue izena, berez da Pop Eye. Begia horrela duelako. Eta, Pop zubadakizu, Eye. Miluzen
Enteratu naiz, zela? Ez, horre enteratu naiz. Popei, Popei esaten dugu, baina bai. pop ai, bai. Ondo? Mikel Amaia. Ba, beste bat. Nola esaten da aula, makala, inoan, mustala, paparoa, langantza, zamala? Miluze kultura dalako. Ona ez zalatari. Claro. Mustala. Gane, Xiker. Zamala? Paparoa. Berto. Paparo manu. Te? Katzeko aukera ere, bai. Ez, bainik Ez, ez. ez. Mikel eta Maia. Ze distantziatara dago lurretik urrutrien dagoen itxasargia? 3,2 kilometro, 6,2, 9,2, 15,2. 15,2. Ua. 9,2. Berda hori, Guau. Erre. Paparesaka, hasi gara asmatzen da. Zabatxain, no? Askatzeko aukera, baina berbetsu. Segi. Non da tipikoa Barcelosko oilarra? Kuba, Dominikar Errepublika, Portugal, Frantzia. Portugal. Osondo? Traputa toalla guztietan. No. Gero, ni izan bertan, galdetu nien toallengatik eta ez dut. Ba. Bai, ondo. Ni bizina izen lekuan aipatzen da Portugal eta toallak eta. Ba, guk ez zenekin. Ez, bai, gero saldu bai. Ba, hori bai, ba, ez da. Mikel eta Maia. Esango txotie, supermerkatuetan asko ikusten dela. Ilaran aurretik jartzen denak gutxitan ematen ditu azalpenak. Jarraitu egin dugu. Entzun! Abeslariaren izena behar dugu? Teresa Trump, Darby Davidu, Terence Moix, Terence Trent D'Arby. Terence Trent D'Arby. I want to be my baby. Eskatuko dugu? Saiatuko gara berriro? Bai. Ilaran aurretik sartzen denak gutxitan ematen ditu azalpenak. Sartzen! Sartu bai hor. Ondo! Komo dina, hau pazuek? Ani Xiker! Aiga. Zuek ondo? Ongi, a ber. Hobeki nahi edo? Lasai. Lasai. Hartuko du vuelta. Zer, arazoak? Zuekin ari da eskura. Non jaioa da Maitena Salinas aktore eta aurkezlea? Orion, Beasainen, Hondarribian, Arrasaten. Orion. Beasainen. Bai, Apa hoxe. Maitena. Bihortzi mugetan galdu zaizu egira da, galdutako galderen erantzuna hoi hartzuna da. Nola du izena Olat Salvadorren abesti honek? Nora, ara, inora, urrunera. Nora. Ea, kantatzea hori Olat. Guau. Nola esaten da malkartsua erronkarin? Kiskilboa, amiltua, trankontzia edo igonkia. Amiltua. Trankontzia. Oso ondo. Ka? Esaldia laburra da baina, Ja. henik ere. Azken ez da. Ze hiritan dago, Novodevichy hilerria, Florentzian, Varsovian, Milanen, Moskun. Auskerak neutroago behar zuen akaso, sentitzen dut. Bai. Bueno, Florentzian. Novodevichy, non? Florentzian. Varsovian. Milanen. Hala, esan ondo. Naztu ditudenak, Novodevichy. Hola, bai. Jakin egin behar hortarako.
Nor entzun dugu kantuan? Sid Vicious, David Bowie, Paul McCartney edo Frank Black. Frank Black. Sid Vicious. Paul McCartney. Oh. Starman. David Bowie. Agertu da? Egiptoko piramidetatik zein da altuena? Keops, Kefren, Miserino edo Jentkaus? Keops. Ua, maravilla. Oi. Zer, arazoak eta azalpenak dio adinarekin esfortzu handia egin behar da letra txikiarekin. Eskonbideien Egiptora esungo nahi. Bai? Bai. Bitu ingo nahi eskondu egunen baten, desungo nahi Egiptora ditxeko zaitzut hemen bakarrik 3 aste. 3 asteko bidaia da. Ani zer egin modut hemen? Ba, aurkeztu. Bakarrik? Bai. Eskondu zeu. Eskerrak publikoa izango duan laguntzeko, hor bezala, Horixe, Jode, Aurrera, Dani Xiker. Nor da Guggenheimgo tulipa famatuen egilea? Frank Gehry, Jeff Koons, Yoko Ono edo Vivienne Westwood? Frank Gehry. Jeff Koons. Osondo. Eta? Begi uzkurtuek ikusmena motz. Bai? Bai? Ondo irakurri, bueno, saldu dugu. Markagailuak 2 komodin eta 580 euro, Gregorio eta Santik. Mikel Amaia 360 eta komodina 280. Dani Xiker, komodinik ez. Arriskatu egingo gara. Gregorio Santi, abantaila. Lehenengo errondan, zain da zuzenan, euskal izena duten obiektu astronomikoak dira. Gar, su, galdakao, ekipatera, pantxoa, 7-7-5, 8, suge fakula, txindoki kometa, elkano mendiak, 2-4-3 Ibarruri, STR taldea, 6-1-9-2 Javier Gorosabel. Bitxi hau, Bai? Zaila, Nik bozkatu nuen baterako. Ah? Bueno, birako. Elkano mendiak. Plutonen daude. Ara? Su. Izar baten inguruan biratzen duen planeta. Egon ginen kanpaina egiten. Bai, Bai, izena eukitzeko euskaraz. Dani Xiker? Gar. Osondo. Virgo konstelazioan dagoen izarra. Pantxoa. Zer daute? Pantxoa 7-7-8. Edo, bale. Bai? Pantxoa 7-7-8. Hori asmatu egin dugu. Mikel eta Maia? Galdakao. Marteko krater bat da. Zerra. Dani Xiker? 2023 Ibarruri. Marteren orbitan dagoen asteroidea. No, jakintza guztia gainera aipatu ikasgela virtualetik. Jaso dugula iturri hori da. Mikel Amaia? Ekipatera. Osondo. Io satelitean? Sumendi baten izena hori da. Bai. Io oso satelite importantie da. Dani Xiker? Suge fakula. Merkurioko elementu distiratsua. Zerra. Azken Bai, aukera? Komodina. Komodinarekin osatzeko. Osondo, asteroide gerrikoan Marte eta Jupiter artean. Planeta artien emozionatu egiten nahielakon. Mikel Amaia, 2. errondan, rock taldeak dira. The Cranberries, Radiohead, Led Zeppelin, The Who, B.B. King, Rolling Stones, Kanye West, U2, V40, Nico Chart, Lier. Radiohead. Rock alternatiboa. York eta kompainia. Rocka behar dugu, Dani Xiker. The Rolling Stones. Rockeroenak. Led Zeppelin. Hard rock taldea. The Who. Dani Xiker. Ubi.
Bono. Ona. Oh. Gregorio Santi. Ilkin ez dare, Kenny West o Lear. Ez. Zein? Lier, venga. Lear. Bai. Lier. Donostiarrak. Mikel Amaia. De Cranberries. Eski. Maravilla. Zuzen bakarra, Ganix eta Iker. Ondo pentsatu dana tira musika taldeak, baina rock taldea behar dugu. Zerrandako rock taldea. Niko Txart. Edo rockeroa kasunetan. Venga, Niko Txart. Euskal. Bai, bai. Euskal puntu lezagara. Hirugarren, errondan, erabakiko dugu guztia. Beyoncéren abestiak dira. Crazy in Love, Girl on Fire, Single Ladies, Hello, Waka Waka, Drunk in Love, If I Were a Boy, Pretty Heart, American Idiot, Beautiful Liar, Run the World. Egingo nuke deskartez. Ez jakintzaz. Bai. Ganix Iker. Vale. Single Ladies. All the single ladies, all the single ladies. If I Were a Boy. If I were a boy. Mikel Amaia. Halo. Ganix Iker. Girl on Fire. Alicia Keysena daba. Gregorio Santi. Around the world. Around the world, around the world. Around the world, girls. Around the world. Mikel Amaia. Beautiful Liar. Shakirarekin egin zuena. Bai. Endemitu dira. Gregorio Santi. Bai, zer nahi zu. Bi komodin dazko balan. Bai, nahi zuko madine edo erantzun. Bi dazkau? Bai. Bat iribi. Seguru zarete, Bai, bai. Crazy in Love. Na, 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 Crazy in Love. Mikel Amaia. Drunk in Love. Eta? Komodina edo? Komodina, bai, gutzago. Asmatu? Pretty hard. Eta herrika puntu berantzara. Markagailuak 750 puntu, belauntzan 500 puntu, zarautzen doainen lesaka 250. Azken segundora arte bizirik, Ganix eta Iker. Bai hori, Baina bagenekizkiun bertze bi hoiek ez zirela, eta... Eta etzen egiten bakarra. Horixe jo aldu. Justo horixe, bueno. Ibilbide laburra, baina... Polita. Onge, gustora. Bai, gustora dituzarete. Bai. Bueno, ze moduz barrutik, kanpotik badakigulako ikusle finek zariela. Bai, barrutika, bueno, bertze modu batean, ez? Tentsio gehiagotkin, bueno, gustora, eta gomendagarria edo zeientzat. Eta tentsiopean horrelako bazarete, ja herrian eta parrandan, harrapaitazu. Ez gara zaiak ez harrapatzeko. Zuek, joan horretik mesede bat, ea argitzen duzuen ilaskiren arantzako misterio hori, eta... Bai, Argituko du, lasai. bai, artefaktuko aurkezlea nahiela. Hori, Irakurri diotela. irakurri. Ganix Iker, hau pasuak eskerrik asko! Berdin, jarraitzen du kontuak hemen, Sokatiraren atarian, Gregorio eta Xanti, Mikel eta Amaia, tensioan, arnasten da platoan. Orain arteko 3etan, belauntzarra garaile. Baina kandela asko dago piztuta zarautzen. Bai, bai. Bai, inguruetan ere. Baita. Gregorio Xanti puntu gehiago zuek. Azta dituzela besteak enazuten, hartu lekua, Sokatiraragoa. Mikel Amaia, denbora. Zein hemisferiotan bizi gara? Ipar hemisferio. Zuzen. Zein kiroletan aritzen zen Joanes Omarriba? Txirrindularitzan. Zuzen. Zenbat ordu laurden daude 2 ordutan? 8. No. Zer da zure amaren neba zuretzat? Izeba. Osaba. Zein herrialdetan bizi da Aita Santua? Batikanon. Ondo. Irulegiko zer du jatorri deitura babestua? Eskuak. Ardoak, Frantziako turrean, 4. txirrindulariak 3. aurreratu badu, ze postutan jarriko da? 3. Ondo. Non sortu zen Delirium Tremens taldea? Bergaran. Mutrikun, ezkondu eta zenbat urtera ospatuko dituzu urrezko ezteiak? 50. Bai. Zein kirolarik ditu domina olimpiko gehien?
Usain Bolt. Michael Phelps, zenbat egun ditu irailak? 30. 30. Zenbat urte iraun zuen lehenengo mundu gerrak? Bost. 4. Urdinarben bazaude, ze lurraldetan zaude? Bizkaian. Zuberoan, nola zuen izena Yolanda abestiaren egile kubatarrak? Pablo Milanez. Zuzen. Zein lurraldetan dago Sollube mendia? Bizkaian. Bizkaian. Beatles taldeak abesten duenaren arabera, ze koloretakoa da itxaspekoa? Yellow. Horia. Horia, alegia. Zein da naturan dagoen elementu zu itzalgailu nagusia? Oxigenoa. Ura. Zein herrialderekin egiten du iparraldean muga Lituaniak? Estonia. Letonia. Zein da rockaren erregea? Elvis Presley. Elvis Presley. Nola du izena Saski Baskoniaren estadioak? Bues Arena. Hori da. Bues Arena. Zenbat hondartza daude Urdulizen? Bakar bat ere ez. Oso ondo. Zein taldetako abeslaria zen Kurt Cobain? Nirvana. Bai. Nork idatzi du ez erran inori eleberria? Paso. Zenbat dizki ditu kanpandorre hitzak? Kanpandorre, zenbat? 9. 11 ditu. Zenbat zentzumen ditugu? 5. 5. Zein da eguzki sistemako 4. planeta? Saturno. Marte. Zein koloretakoak dira Obelixen galtzak? Urdin txuriak. Bai. Zenbat taldekidek osatzen dute Merina Gris taldea? 3. 3. Nork aurkitu zuen penizilina? Flemingek. Zuzen. Gaur osteguna bada, ze izango da etzi damu? Igandea. Sondo. Nola idatziko zenuke zenbaki erromatarrez? 13 zenbakia. Isa. I. Sondo. Zein futbol jokalari ditu urrezko baloi gehien? Mesik. Sondo. Non ospatu zen futboleko lehen mundiala? Uruguayen. Uruguain, sondo. Bukatu esaera zarra, eguzki eta euri, martxoko. Iturri. Eguraldi, zeren laguntzaz egiten zuen egan Mary Poppinsek? Aterkia. Sondo. Nola egiten du eperrak? Txor. Normalean zenbat tekla zuri ditu pianoak? 32. 52. Zein kolore du erdian Italiako banderak? Txuria. Zuria. Zenbat minutu irauten du guztira luzapenak futbolean? 15. 30. Argentinako gobernuko etxea, ze koloretako da? Arroxa. Arroxa. Donostiako ze auzotan dago Tabakalera kulturgunea? Egia. Sondo. Zein da burdinaren ikur kimikoa? Fe. Fe, ondo. Zenbat alde ditu trapezoideak? 4. Zein da Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariaren sigla? Paso. EHA, nola du izen arrealeko maskotak? Txurdin. Txurdin zuzen. Zein da Batman superheroiaren ikur den animalia? Txakusarra. Bai. Zein da Mertxe Rodriguezen payaso izena? Paso. Mari Mototx, zein izki dramate Alemaniako autoek matrikulan? Mikel eta Maia ja gaur sorte kontua izan da. Antxon irakurtzen eta iritsi da. Ze ondo zabiltzen, txalo batzuk emongo etzaguz, sekulako sokatirak ikusten ari gara. Sekulako lehia dute bitaldiek. Bueno, Mikel eta Maia zen moduz. Ondo, baino. Bai, nei seme alabak esango, Alaba bi urtekoak ere ikasitak Mertxe izena hula Mari Mototxek. Mari Mototx naiz ni. Osan do, Bai. lehiaketa batak batzutan aldera du ebe, Hori. sorti ebesta batzutan ez, eta aldera datorren ikusko zui esan do. Mikel eta Maia upa zuet. Eskerrik asko. Zortzigarren saioa dute. Gure anai belauntzarrek, Gregorio Xanti, ondo. Hasi naiz euren estrategiak ere ezagutzen. Abai, Beziki Gregorioren errutinak eta irudikatzen hasi naiz. Esnatu eta eperrotxa entzuten du. Bai da. Okerako eta zetu hain, bai. Gero, komunera joan eta ispiluari esaten dio. You're talking to me. Eta gero Miguel Luzera, egurra ematera, bai hori zen. Talking to me. Horrela izan godu diogu zakuari ere, Bai da. Etxera, gurekin. Erne, gaur jokoan, 106.000 euro. Txalo publikoari ere, horixe iztutu denik. Etxeko guzti gurekin egoti erren, eta orain badakizue bat egiteko unea dela.
Gregorio Santi, datu biografikoen bila noa. Ezkertiarrak, eskumarekin, idatzi? Gauzak egin? Eskumarekin. Eskuma. Zuk? Nik ere bai? Anipe bai. Bai, ez da? Bai. Anaia du nik ezkertia, eskerako? Bai, guk aitxe, Bueno, bizekaz, moldatzen da. Ze galdera. Gregorio eta Santi. Sorteon. Eskerrak. Dira. Eskerrak dira. Denbora. Josu. Beyoncé, bai edo ez? Bai. Lider Hernando, musikaria. Ez. Maurice Ravel. Bai, hau bai. Steve Jobs. Baitare, bai. Julia Roberts. Ez. Carmele Jaio. Bai. Kerman Lejarraga. Bai. Marie Curie. Marie Curie. Ez. Salma Hayek. Ez. Frances McDormand. Bai, hau bai. Olaf Salvador. Ba, ez. Ez. Venga. Egiaztatu egingo dugu. Bai. Hau bai dala. Josu. Zazpiak. Ba, igual alderantziz dena. Ba, hau ez da izango. Hau bai. Hau hola. Hau jarri honea. Bulzuriarrez bada, Carmele Jaio ez. Kerman Lejar, Marie Curie bada. Eta, hau ez, eta hau bai. Hola, ez da. Bai. Bai, ez datu. Egiaztatu? Bala! Akats bakarra, ondo begiratu. Zein pasako duenea? Frances McDormand. Bai? Bai. Eta, bai estatu da? Itxon. Egiaztapena daukazue. Bai estatu? Bai, beste da daukau. Biaka. Kendu, eta Salma Hayek jarri, edo, ez, Maurice Ravel kendu du eta ez da, bai, Carmele Jaio. edo Salma Hayek, zen izangoa. Zein? Bat, dago momentu honetan, gaizki. Demora Zein dago, izan daiteke? Igual, Pentsatu ondo. Bai, edo kendu bat hemen, ez jarri behar dugu, ez da? Bai, nik uste bai, Ba, nik jarriko Salma Hayek zein deu lehenu, hortzeon edo ez? Ja, ez duen goatzen. Edo Carmele Jaio. Baina lehenago bende ez. Ba, Salma Hayek jarri, venga. Gregorio Santi. Urrezko galdera. Ondo ikusi? Galdera da. Bikien gurasoak dira bi. Denbora. Uste frases bat, normal izan, bai? Eta bestea... Carmele Jaio, Salma Hayek... Venga, Salma Hayek jarri, bai. Zamos? Bueno. Oso zaie, Wikipedian ez du jartzen. Marie Curie zeintzun eta eskerra da. Eta bi umeok izitu. Hori bai, ere, zazpi akatzetik, Bai. batera pasa? Bai. Beyoncé. Ez ezko ere muan. Zuzena da? Bideoklipa ikusten baduzu, koreografia hori, eskumarekin. Carmele Jaio. Boligrafo hartzen ikusten bazui, Ze momentua hori, Liburua dedikatzeko? Merezi duta? Carmele Jaio ez ezko ere muan zuzena da? Eskuina. Frances McDormand. Ez ezko ere muan zuzena da? Wikipediak dio. 3 Oscar sariren jabe. Lider Hernando. Musikaria, bai ezko ere muan, bai? Lehen agertu den Lier taldean, Bele bakarkako proiektuan ere bai, eta ezkerra. Bai ezko ere muan olatz Salvador? Ezkerra, ezkertiarra? Ezkerra eta ezkertiarra. Barkatu, ezkertia. Eta ezkertiarra ere bai. Izango da. Bai. Gitarra eskuinarekin jotzen du balere, Meritu apartekoa? Julia Roberts ezkertiarra izango da? Ez dakiko. Horrelako asko, anotxe eta horrelako zaioetan, ez da? Baltzenekien. Ezkerra ere muan jarri dugu, bai? Pretty Woman arretaz ikusiz gero, nabari da. Bai. Marie Curie, bai.
Oso ondo. Kerman Lejarraga. Honek badu zentzua. Boxeoan. Baiezko eremuan. Ezker krotxetak. Botatzen zituen honek. Steve Jobs. Hau Gregorio, seguru esan du? Bai, uste, seguru nakin bakarra zala, baina igual. Wikipedian irakurrita? Bai. Steve Jobs baiezko eremuan zuzena da? Bai. Apeleko fundatzailea. Ezkerra. Salma Hayek. Aldaketa hori egin dugu. Baiezko eremuan zuzena da? Alderantziz beharren dituen ba. Rabel ekarri behar zen. Hori Rabel, asera batean gainera? Bai, antzegon, bai. Seguru xamar? Bai. Gero zalantza, noski. Bueno, ondo alere, bikote, 225 euro eta ikusgarria izan da finalan aldaketak eta nola egin dituzuen. Gregorio Santi 225 euro ondo 1000 euro eskuratzeko aukera. Bikien gurasoak dira. Salma Hayek aukeratu dugu. Badakizu umerik badako? Bai, Luis Vuittoneko zea nagusiarekin. Bai. Bikiak dira? No! Ala! Bilaketak Julia Roberts! Aipatu dituzue! Biak ere! Hau! Ezker eskuin, baina beti aurrera, 225 euro gehiago irabazita. Gregorio Santi, plazerra zuekin aritzea. Segi hemen mesedez! Onda pasatzen